Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 3 ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Ekiotz Prieto izango dugu hemen platoan, ondarearen defentsarako plataformatik datorrena. Urtero bezala plataformak Euberrietako ekimena ospatu du, non Olentzero, Mari Domingi eta Errege Magoek ikatza eman dioten Iruñeko artzapezpikoari. Elizak berenganatu dituen ondasunak herrira bueltatzeko eskatzeko, eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina, goazen lehenengo gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. 1903ko urtarrilaren 3an, Diario de Navarra egunkaria argitaratu zen lehen aldiz. Nafarroako eskuinaren hedabide nagusia eta botere faktikoa izan da. Bere historian publikoki kokatu izan da parlamentarismoaren eta sufragio unibertsalaren aurka. Zentsuraren alde Primo de Rivera, Mussolini, Hitler eta Francoren diktaduren alde. 1915ko urtarrilaren 3an, Euskal selekzioak lehen futbol partida jokatu zuen Bilboko San Mamesen, Kataluniaren aurka. Euskal selekzioak bere lehen agerraldia Norte izenez egin zuen. Izan ere, federazioak Hego Euskal Herriko 4 herrialdeez gain, Kantabria eta Errioxa ere hartzen zituen barne. Baina norgehiagokan Euskal jokalariek baizik ez zuten parte hartu. 1924ko urtarrilaren 3an, Uliana Matveevna Gronova jaio zen, nazien aurkako erresistentziaren simboloa Sobietar Batasunean. Nazien aurkako erresistentzia antolatu zuen Luhansken, Ukrainian. 19 urte zituela, 1943an, naziek atxilotu, torturatu, exekutatu eta bere gorpua zulo sakon batera jaurti zuten. 2009ko urtarrilaren 3an, herritarrei eskatu zieten mesedez gastu militarrerako diru gehiago jartzeko. Ekintzaile antimilitaristek Bilbon izan zuten parodia izan zen. Salatu zutenez, 2008an, 25.067 milioi eurokoa izan zen Espainiako estatuaren gastu militarra eta euskal enpresa ugari gerraren negozioan sartuta daude. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Foru Gobernuak erregistratutako alokairu kontratuak 26.000 inguru dira. Prezioak maximoetan mantendu dira Nafarroan, 2024an 6,6 igo ondoren. Indarrean dago etxebizitzen indize berria, aurten berrituko diren errentamenduen igoera gehienez ere 2,2 mugatuko duena. Argazki nagusian, senide eta bizilagun talde handi bat taxoarera joan da bonboekin eta megafonoekin koloreak animatzera. Titularrean, Kaparroso eskola arteko txapelketarekin bibratzen ari da. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, Diara Nafar bat Tenerifen. Eskuinekoan, Zetak gaur eta bihar Nafarroarenan. Peio Reparazen taldeak 5. urteurrena ospatuko du. Goiko berrian, Iruña 2010 biztanletan hazi da. 208.253 arte. Eskuineko berrietan, alde batetik, autoen salmentak ez du gora egin, elektrikoek gora egin duten arren. Beste alde batetik, ultra elkarteek Bronkano eta Lalatxus salatu dituzte irain erlijiosoengatik. Jarraian, merkataritza guneetan, ereiteko metodoarekin lapurtzen zuten talde bat erori da. Amaitzeko BSH-ko batzordeak Alemaniako zuzendaritzarekin hitz egitea eskatu du, lokala xokean dagoelako. Diario de Navarraren titular nagusian, elektrikoek gora egin dutenez, autoen salmenta handitu egin da. Iaz 7.664 unitate saldu ziren Nafarroan, 3,8 gehiago. Argazki nagusian, goian, ezkerretik, Idoia Ortega Bravo, Jose Antonio Capero García, Germán Gómez Fernández eta Martín Saldize Ezkieta.
Azpian, Inigo Irurtzun de la Fuente, Amagoia Asurmendi, Martin Collado, Daniel Onofrei, Eider del Carmen eta Lukas Bustintze. Titularrean, gazteek ahotsa altxatzen dute. Unibertsitarioak kezkatuta agertu dira lan etorkizun zalantzagarri baten aurrean. Eskuineko berrietan, alde batetik, lehen indize ofizialak 2,2 mugatzen du alokairuen igoera. Beste alde batetik, Zirian aparkatzea modalitate berriaren arrazoiak. Jarraian, Espainiako Pilota Federazioak tasera eraman du Iruñeko batzarra. Goiko berrian, emozioz betetako eskolartea. Gara egunkariaren titular nagusian, BSH-ek Alemaniarekin hitz egitea eskatu du, shock egoeran dagoen tokiko helbide baten aurrean. Hilaren 10ean bilera bat egingo da Madrilen erakundeekin, baina oraingoz ez dago baieztatuta taldeko zuzendaritzarako ordezkarien parte hartzea. Argazki nagusian, auto bat lehorte baten gainetik igarotzen den unea. Titularrean, larrialdi klimatikoak muturreko agertokietarako artea ireki du Europan. Erdiko berrietan, goikoan, migrazio politikak 2.200 pertsona baino gehiago hil zituen Mediterraneoan. Behekoan, Mila Idiakez, pieza bakarreko pertsona eta Euskal Herriko militantea. Goiko berrian, alokairuko etxebizitza 8 garestitu zen iaz Hego Euskal Herrian. Eskuineko berrietan, alde batetik, Abu Safia doktorea askatzeko aldarria. Bestetik, David Mesegueren kronika dugu. Murdisen familia Siriako kurduen betiko exodoa. Berriaren titular nagusian, alokairuak berritzean, prezioak ezingo dira 2,2 baino gehiago igo Hego Euskal Herrian. Erreferentziazko indizea hilero berrituko du Espainiako Estatistika Institutuak. 2023ko maiatzaren 25etik aurrerako kontratuentzat. Argazki nagusian, Tiroko herritar bat, hondakinen itxitako kale bateak. Titularrean, hondakin artera itzultzea. Su-etenarekin milaka lagun itzuli dira Tiro hirira, Libano hegoaldean. Etxeen ordez, Israelek utzitako hondakinak besterik ez dute topatu. Beheko argazkian, zartatutako Tesla autoa Trumpen hotelaren aurrean. Trumpek presidentetza hartu aintzin 2 atentatu izan dira AEB-tan. Honen ezkerreko berrian, matrikulazioak 9,8 handitu arren 2024a urte galdua izan da auto elektrikoentzat. Ezker aldeko berrietan, batetik industria krisiaren erakusle argindar kontsumoa 1% soilik igo izan zen Europako batasunean. Bestetik, Eneko Badegainen hitzetan, 1962tik gaur arte Lizarra Garazi eta halako garairen bat kenduta EAJ eta PSOE eskutik joan dira. Jarraian, 41 urteko langile bat hilda Zornozan, garraiatzen ari zen zama gainera erorita. Azkenik, novela laburrak. Eleberri laburren nagusitasuna eta komikiaren uzta oparoa nabarmendu dituzte kritikariek iazko euskarazko narraziogintzan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, dena prest mitoaroak Nafarroa arena ardezan. Zetak taldearen 5. urteurrena ospatzeko kontzertu erraldoiak eginen dituzte gaur eta bihar Iruñeko Nafarroa arenan. Peio Erreparaz eta bere taldekideekin batera Oholtzatik Erramun Martikorena kukaidantza taldea eta Nafar folkloreko hainbat pertsonaia pasako dira. Eskuineko berrietan, goikoan Madame Birrotzen hitzetan, aldarrikapen feministak gure kantuetara etortzen dira, barrenean daramatzagulako. Talde baztandarrak 7 abestiz ondutako lehenengo diskoa plazaratu du berriki. Otsailaren 28an arituko dira Burlatako Axulal Kultura elkartean. Behekoan, Euskal Herria Irratiko 2024ko abesti hoberenen zerrenda. Euskal Herria Irratiaren inguruan dabiltzaten lagun eta musikarei galdetu diegu zein izan den 2024an argitaratutako euskal kantu hoberena.
Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Ostirala lainotuago egongo da zerua eta giro motela izango dugu, bereziki egunaren bigarren zatian. Goizaren lehen zatian han-hemenka euri txikia egingo du, baina eguerdialdera eta arratsaldean sarriago eta indar handiagoz egingo du euria. Haizea hegoaldetik sartuko da eta mendebaldean biziago ibiliko da. Temperaturan ez dugu aldaketa nabarmenik espero. Kantauri isurialdean 15 gradutik behera geratuko da eta 10 gradutik behera Mediterraneo isurialdean. Eguna lainopean hasiko dugu eta goizean goiz oraindik han-hemenka euri txikia egin dezake. Goizean atertuko du eta hodei geruza saretuz joango da. Arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira. Hegoaldeko haizea nabarmendu behar dugu. Zakar ibiliko baita, bereziki mendebaldean eta egunaren amaieran. Temperaturak gora egingo du, bai egunekoa baita gauekoa ere. Igandean haizea izango da guztiontzat hizpide. Hegoaldeko haizea oso zakar ibiliko baita. Haize horrek erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak bultzatuko ditu. Goizean ostarteekin tartekatuko dira. Arratsaldean berriz hodei trinkoagoak ekarriko ditu, bereziki barnealdera eta bertan egunaren amaieran euri apur bat egin dezake. Euria nekez iritsiko litzateke kostaldera. Temperaturak kantauri isurialdean beste koska bat egingo du gora eta kostaldean beroenak 18 gradu ingurukoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ekiotz Prietorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zuek. Oso ongi baita ere. Bai. Ondarearen defentsarako plataformatik zatoz, ezta? Eta aurreko egunean, Olentzero, Mari Domingik eta 3 errege magoek, Iruñeko hartzapezpikoari ikatza eman zioten. Eta zertan datza ekimen hau? Bueno, ja, Iruñerriko eguberri egutegian klasiko bat bihurtu den mobilizazioa dugu, izan ere 14 urtez da ospatzen dena, eta bueno, da modu oso simboliko bat hartzapezpikoari leporatzeko bere urteroko praktika txarrak, ez? Hemen afera immatrikulazioen inguruan egiten dugu, eta bueno, immatrikulazioaz ari garenean, ari gara, Nafarroan guztiona izan den, mendeetan izan den, da Nafarrok mantendu ditugu eta zaindu ditugu, eta balorean jarri ditugun milaka eta milaka ondare, Eliza Katolikoak bere hierarkiak bere ganatu zituela, olako artimaina legal batzuekin, da gaur egun borroka bat da, ere urteak daramana, ondare guzti hori berreskuratze bidean, ez dago inolako aurrera pausorik hartzapezpikoaren partetik, hortaz, urtero ikatza irabazten du. Eta urtero egiten den ekimena da, ezta? Eta noiztik egiten da? Hori esan duana, 14 bat urte eramango ditu, urtero egiten da, eta hauen bueltan nolabait ere urteari amaiera emanez, hor ere probesten dugu urteko balantze bat egiteko, afera honen inguruan egin direnak eta egin ez direnak aipatzeko, eta 14 urtezea mobilizazio hau, eta borroka hau piztu zen, 2007an hasi zen, hor bada kasu bat Tafallako zinegotzi batek, Tafallako jende batek detektatu zuen kasi kasualitatez, nola bere herriko elizak eta baseliza bat, esku hartze bat egin bartzuen udaletzak, eta kasualitatez enteratu ziren, azkar batean inguruko herrietara joan, ikusi hemen ere, herri berrin ere, faltzezen ere, segertatzen da, hor saltatu zen historio hau, eta gaur egunera arte, 2007ra joan bargara, borroka honen hastapenak ikusteko. Eta nondik sortzen da salaketa egiteko modu originala? Hori, izan zen, gu esaten diogu, eskandalo monumental baten aurrean gaudela, hasiera batean pentsatzen zen, nahiko, gauze igual nimino bat izango zela, baina dio dana, eta Tafallan detektatu zuten kasualitatez, udaletzean lanean zegoen jende batek, zinegotzi batek, ermita baseliza bat ikusi, esku hartze bat egin bartzuen udaletza, eta ez dago
gure izenean, Elizak du bere izenean, Ondokerrira joan da, eta bueno, azkar batean ja, Tafallako Altafalla kultura elkarteak hartu zuen afera, eta bueno, azkar batean urte horren bueltan ja, egin zen lehenengo batzarra Tafallan, eta urte amaieran, 2008 hasieran, 100 zinegotzi kontseilu sartu ziren, lehenengo gaina Berriozarren izan ziren hastapenako batzarroiek, hori, arlo municipalistetik ere afera honi heltzeko. Eta orain arte zenbat ondasun zenbatu dira? Ez da lan erreza izan, esan beharra dago, bai Nafarroa izan dela nolabait aurrekaria estatu mailan guzti honen inguruan lanketa bat egiten, baina hori kontzientio izan bar gara egin dela txinaurri lan ikaragarri bat, hasieratik jende bat hori egon da artxibo, katastros ikuskatzen, begiratzen, nolabait hori bakoitzak zituen baliabide horietatik eta kapazitatea horietatik ordu asko sartuta joan gara hori, ikuskatzen zenbateko dimentsioa zuen Nafarroan. Harik eta momentu batean Nafarroako gobernuak ere heldu zion aferari, orain dela ez asko, eta beraik ere dituzten medioekin, da modu, ez da serioago, baina bai medio eta bitarteko gehiagorekin, eta ez duten zerrenda ofizial bat, eta gaur egun baditu estatuta ari garela Nafarroan 3.000 ondareren bueltan, estatu mailan 100.000 ondaren bueltan, eta hori da pixka bat zenbakia, eta 3.000 igualola brotxa gordan botatze du, baina ari gara denetarik hitz egiten frontoiak, plazak, etxe bizitzak, elkarteak, elizak, baselizak, larreak, plaza fronton, denetarik denetarik du bere ganatua eliza bere gain. Eta oraindik zenbaketa horretan sartzen ez direnak daude? Zenbatu gabe edo? Esan duana, bai estatu mailan Nafarroa da gaur egunik egun lan hau egina daukan maila lokalean, igual erkidego bakarra bai estatu mailan ere aurrera pausoak eman dira, estatuak ere egin ditu, Madrilek egin ditu bere lanak eta zerrenda batzuk daude, baina oraindik lana badago egiteko. Nafarroan bai esan dezakegula lan txukun bat egin dela eta dakigula zehazki zeren aurrean kokatuta gauden. Eta zer moz joan zen aurtengo ikatze matea? Aurtengo albiste izan da, nolabait. Azteko eta behin Artzapezpikuaren eraikin hori esituta topatu genuen, hor pixkat harrituta geratu ginen, izan ere udaltzaingoa eta udaltzaingoaren esi bat zen, eta udalarekin kontaktuan egon gara, Iruñako udalarekin, gainera urtean zehar nahiko sintonia honean, honi begira ere, beharrezko baimenak eman zituzten, baina iritsi eta udaltzaingoaren esi bat topatu hola esia jarritak, eta zinta zen udaltzaingoarena. Eta ero Polizia Nazional pila. Polizia Nazionala urtero egon da, baina pixkata aparte, baina urten zeuden inoiz baino gehiago, eta hori Artzapezpikoa esitua, eta hor gertatu zen, momentu batean, olentzero bere lana egiteko, ikatza usteko esia pasatu behar izan zuen, momentu bateko hauzi izan zen Artzapezpikoaren atean ikatza usteko, eta hor identifikatuak izan ziren, eta izan zen pixkat txeune bat, eta ez dugu lertzen zergatik zen esan duan, 14 urtez ja ospatu dugun ekimena da, beti egon da Polizia Nazionala bueltaga, inoiz ez da ezer gertatu, eta urten ez dakigu zergatik, oraindik orain, nolabait kriminalizatu zuten historia pixka bat, esku hartzea egin zuten, baina momentiko baten tentsiounea izan zen, baina aurrera egin ahal izan genuen, da egin genuen, burutu genuen beste urte batzutan oso egoera normalean eta modu simbolikoan egiten den ekimena, aurten ere egin genuen. Da nolakoa da ekimena osotasunean?
Ba, nahiko esango nuke, bueno, nahiko nabideñoa edo, nahiko, ba hori, oso simbolikoa, nahiko, bueno, kutxuna esango nuke, da oso simboliko bat, Errege Magoak, Olentzero, Mari Domingi bertaratzen dira, beti ere Gabon kantekin lagunduta, Gabon kantak kantatzen ditu, nolabait ere, ba, letra moldatuz eta fera honen inguruan bertsioak ateraz, ba, guztiak, ez? Bai Olentzero, bai Ande, 25 de diciembre lako kantak bertsionatzen ditugu, letrak pikat aldatuz, ere jotak daude, musikariak, Olentzero, esan duana, pertsonai magikoak, eta da nahiko, bueno, ekimen simboliko, kutxuna eta normalean nahiko, bueno, ironiaz betea eta humorez, eta nahiko hola, bai. Eta normalean harrera zer moduzke? Ba ongi, nik uste, bai, ongi, ere lan bat hor badago, autolaketa lan batean, eta nik esango nuke hori ja nolabait Iruñeko Egu Berritako agendan txertatua dagoen ekimena dela, jendak badaki urte amaieran eta Gabonen bueltan, Olentzero eta Mari Domingi eta Errege Magoak hurbilduko direla Artzapezpikuraino ikatzen bate hori burutzeko, eta bai, 100 lagun urtero, eta urten igual somatu dugu aurrek urtetan, baina jende gehiago. Hortaz, gaia agendan badago, ekimen hau ere bai, eta burutzen dugu, eta zoritzarrez nik uste burutzen joango beharretan egongo garela. Eta noizbait, Elizaren edo Artzapezpikuaren erantzuna jaso duzu? Ez, ba, orain albiste izan zen, ez? Iruñeko Teatuterako Artzapezpiku berri bat, gotzain berri bat izendatu zuela Artzapezpikua, Roseio. Eta, bueno, gure partetik ez dugu inolako aurrera biderik somatu Elizaren partetik kontrakoa, ez? Gu plataforman egiten dugun lan bat da ere, ba, hartatzen lan bat egin, ez? Arazo honekin kontaktatzen gaitue herri biztalde eta kontsejo eta udaletxe desente urtearen bueltan, eta ikusten dugu nola Eliza bere hortan darraien, gai honekin, da ez duela inolako borondaterik ondasun guzti hori bueltatzeko eta pixkat egoera konpontzeko. Ezke hor aurkitzen ditugu kasuak denetarik, heltzen zaizkigu herriak, azkenengoa Galar herria izan zen da Galarreko Galar, hor udaletxeak egin zuen esku hartze bat, plaza guztia konpondu, bere gaine kostua asumitu, eta batean konturatu ziren ez dela herriarena Elizaena dela, hor kontaktuan jarri, eta Elizak ez zuen deus egin. Beste kasu bat ere ez dakite ardanatzen, Izagondoko ardanatzen, gazteriak betidanik erabilizan dute lokal bat kulturetxe moduan, lokal hori etxe parrokialaren behiko solairuan dago, betidanik herriak mantendu du, erabili da, gazteek olako antzerki bat antolatu, eta Elizak zentzuratu zuen, hori, eszena erotikoak eta olakoak zituelakotz. Hori gaur egun topatzen dugu, olakoa marnaka eta 11 kasu, orduan ikusten dugu Elizak bere gain dagoen jarritzen duela, eta hor kide batek esaten du, ez? Azken urteetan pederastiaren kasuekin eta aurrera pausoak ikusi ahal izan dira nolabait, igual ez beharko zuen moduan, baina aurrera pausuren bat, eta honek esaten du, bai, Elizari brageta ukitu dakioke, baina poltsikoa ez. Gai ekonomikoetan, horre argi dugu, bere hortan da dietela, negozio bat dela, eta ere beraien etorkizuna hortik ikusten dutela eta bermatzen dutela hortaz. Aberastasunez ari gara eta horre Elizak ez du inolako borondaterik ez, konpontzeko. Gero, azpimarratzen duzuen beste gai bat da Elizak eta komunalak abandonatuta dituzten ondare. Bai, horre alde batetik dira komunalak eta aldetik ari gara abandonatutako ondareaz. Bai, alde batetik komunalen aferan, azkenengo denboraldian egiten ari gara lan bat horren bueltan, zen badakigu ez, Nafarroak badakigu herrietan komunalek zelako estatusa duten komunalak ezin dira privatizatu, ondare komunala herri guztiarena da,
Eta hor, detektatu izan ditugu, komunalak ere inskribatu eta bereganatu eta privatizatu dituztela. Horre erabetean, bai legalki, txokatzen duela guztiz, eta irekiko du, nolabait beta bat, berreskurapen batzu gauzatzeko. Horre, martxoan, urte honetako balantzearen bueltan, martxoan, ibiligireen Jose Maria Ierdirekin, Nafar Gobernuko Kontseilariarekin, Lurralde Antolamenduko Departamentuko Kontseilariarekin, datu hauek jarri genizkion bai gainean, da beraiek ere asaldatu ziren, eta kontziente gara gaur egun Nafarroako Gobernutik, esan duan Lurralde Antolamendutik lan bat egiten ari dela, ikuskatzeko zenbat komunal dauden egoera honetan privatizatua eta elizak bere izenean jarri dituenak. Horre lanketa txiki bat egin dugu eta ditugun medio apurrekin zeka oso lan zaila da. Nekeza, joan bartzara oso antzinako datuetara, artxibategietara, katrastoetara ikusteko lurzai bat komunala bezala egon dela gaur egun, baina antzinean edo oso lan nekeza da, gu gure medio apurrekin batzuk detektatu ditugu, eta ziur gaude Nafarroako Gobernuak dituen medioekin askoz gehiago detektatuko dituela. Eta komunalen afera izan zen hori, herri batek kontaktuan jarri zen, uste dugu hau betianik ezagutu dugu herrian komunala bezala, uste dugu eliza bereganatu duela, behiratu mesedez gu ikuskatze lan egin, da ostia, kontuatu ginen, bai hauek komunalak ere bereganatu dituzte. Eta pixka bat hori, agendan jarri da, zen hor irekitzen da, zuzenean, aukera bat berreskurapena egiteko, ez? Hor, igual, lusatuko gaitezko nahi, baina hor baukagu mugarri bat, 98ko Aznarren lege bat, hori ekizuela erabetean elizak bereganatzeko, ondare gehiago, baina aurretik dago 56an Frankok martxan jarritako lege bat. 98tik aurretik urte guzti horietan, kalkulatzen dugu inmatrikulazioen 160 rustikoak direla edo landa ondareak direla, eta horrek eramaten gaitu pentsatzera, asko gehiengo zabal bat komunalak izango direla. Orduan ostia irekitzen da horbeta bat berreskuratzeko nahiko txo. Hori komunalen aferarekin da, gero bestalde aipatu duzu abandonoarena, ikusten ari gara, azkenen urtean hasi dugu, herri ikuskatze lan bat egiten, hori nola elizak bereganatu dituen zenbait ondare, eta abandono egoeran utzi dituen horrek daukarren galera guztiarekin. Hemen ari gara hitz egiten ondare artistikoa, historikoa, ez dakit 16. mendeko obra bat bereganatu dutela, eta abandonatzen ari direla. Horrek ardurak baditu eta ardurak eskatu behar zaizkio. Edo norrek egiten badu kalte ondare artistikoari, ordaindu beharko du eta hemen elizari ez zaio eskatzen ari ezerrez. Orduan gaude ikusten hori ari gara egiten ere lan bat identifikatzeko zer bereganatu duten, zer ari diren abandonatzen eta zer ari diren deterioratzen. Eta abandonatua egoteak esan nahi du inmatrikulatua dagoela? Ez, esan nahi dugu, horre gertatzen da, batzutan mendeetan zehar herritarrak izan ziela, ez dakit nire herriko baseliza mantendu izan dugu betidanik, gertatzen da momentu bat, non elizak inskribatu dituela, inmatrikulatu, bere gain hartu, bere jabetzan jarri, eta gero ez dakargu egiten. Orduan detektatzen dugu hori, egin ari gara herri ezberdinetara txangoak egiten, eta ostea ari direla elizak erortzen, eta horre bere jabea gaur egun eliza katolikoa da, zure ganatu duzue, mantendu beharko duzue, eta ez ari dira abandonatzen. Ez dugu lertzen, ez dugu logikan sartzen zertarako bere ganatu duten, gero abandonatzeko, baina ematen ari da, ondarearen gainean daukan kalte guzti horrengatik. Eta dioguna, hemen ere irekitzen da, beta bat, elizari ardurak eskatzeko ez zue. Bere ganatu duzue, 16. mendeko obra preziatu hau, ari zarete abandonatzen, erortzen ari da, deterioratzen ari da, ordaindu beharko duzu, erantzun beharko duzu horrengatik. Eta hortan gaude baita identifikatzen ari gara. Eta 4 urte hauetan, hobekuntzarik nabarmendu duzue, gai honetan?
Bueno, esan duana, igual bai instituzio publikoetatik aurrera pausoak eman diela, maila politikoan, bai esan behar dugu, Nafarroako parlamentuan beti eraman izan dugunean ekimenen bat edo beti atea babestua, igual eskuinako indarrak UPN Navarra Suma bere garaian, eta hola, PP eta egin diote kontra, baina bueno, gehiengo zabal batek beti babestu izan ditu. Eta aurrera pausoak hortik datoz, alde batetik, bueno, agenda politikoan badago, hau Nafarroan hasi zen gaur egun estatu mailako afera bat da, estatu guztian daude mugimenduak, gure antzeko plataformak estatu guztian aurkitu ditzazkegu, esan dezakegu ere, estatu mailan bueno, agenda politikoan badagoela. Lanak egin badira, baina azken efektuan, osea, gaur egun ez dute ezer ere itzuli, osea, Elizak ez du ezer itzuli, hori hala da. Eta urtarrilan gai honen inguruan hitzordu garrantzitsua dauka. Bai, esan duana, estatu mailako afera batez ari gara, Nafarroan deskubritu zena, Nafarroan azaleratu zena, baina azkar batean ikusi dugu Espainiar estatu guztian gertatzen dena, eta Espainiar estatuan ezke daude Monumento de la Humanidad, ez dakit Kordobako mezkita katedrala beratu dute, horren inguruan kriston herri mugimendua sortu da, Patio Los Naranjos Sevillan, bueno, Burgosen, Zaragozan, estatu guztian daude olako mugimenduak, eta bueno, bere egunean martxan jarri zen, Recuperando plataforma, Recuperando koordinadora barkatu, eta koordinatzen ditu, bere gain hartzen ditu, estatu guztiko gurantzeko mugimenduak, eta bueno, horten estatala, asanblada edo elkargune estatala Iruñan ospatuko da, hori urtarrilaren 25ean izango da, hemen dugu, eta bueno, estatu guztitako jendea etorriko da, ona Iruñara, urteroko asanblada orokorra ospatzera, eta bueno, maiganean ere jartzea gai hau. Goizean bai izango dela pixkat bi txordu modukoak ditu, programaren baitan, goizeko saioa, hor bai izango dela estatu mailako balantze bat egingo da, eta nora goazen zintzu diren gaur egun erronkak, eta arratsaldean bai pare bat mai ospatuko direla. Alde batetik esperientzi trukaketak egongo dira, hor gai honen inguruan lorpena, garaipenak lortu dituzten udaletxeak egongo dira, 34, estatu osoko lurralde ezberdinetako alkateak egongo dira, 34, esperientzien trukaketa eta hori ere nolabait eredu bezala udalei, ze bide jarraitu daiteke berreskurapena gauzatzeko hori alde batetik, eta bestaldetik ere ikusten dugu hori esan duguna lehen, komunalen aferak duen garrantzia, mai espezifiko bat ospatuko da horren bueltan, da uste dugu Nafarroako gobernua ere parte hartuko duela. Orduan bai, urtarrilaren 25ean, estatu mailako elkargunea hemen Iruñan, estatu guztitik etorriko da jendea, eta programazio horrekin, goiztarratzaldez plazara espazioan. Eta urtean zehar beste ekimenik daukazte? Bai, izan gara hemen igual maila politikoan, baina bueno, sozialki ere aurrera pausoak egin dira, urten ilusio berezia egin digun proiektiko bat eraman dugu aurrera, izan ere, bueno, borroka guzti hau, arazo guzti hau, gai guzti hau martzen dituen esposaketa oso pedagogiko bat garatu dugu, esposaketa horretan gainera ilustrazioarekin jokatu dugu, humorearekin pizka bat, Javier eta Jo Larrainzar, Tasio bezala ezagututako marrazkilariak, igual ikuslearen batek ezagutuko du Tasio, berarekin egin dugu esposaketa, eta bestaldetik esposaketa inauguratzearekin batera estreinatu genuen antzerki obra bat, Amiko Teatro Antzerki Konpainiarekin egindakoa, oso konpainia oso profesionala eta hor prozesua oso polita izan da, dokumentazio lan handia egin dugu eta elkarlan politoa sortatu da bai hori. Marrazkilariaren, antzerkilarien artean, da plataforma beraren artean, da Amiko Teatroarekin Inmatriculaciones o Maikot antzerki obra estreinatu genuen.
estreinaldia ere kriston arrakasta eduki zuen, 100 lagun, 2 pase, jendea kanpoan geratu, da bueno, orain tokatuko da, asmoa da Nafarroako eskualde guztietara antzerki eta esposaketa eramatea. Hori maila sozialean esango nuke eduki dugun igual proiektiko politena urtean zehar, baino esan dute hamarnaka udaletxeira kontaktuan jartzen direna, politikoki ere esan dute Ayerdirekin egon ginen, Madrilen kongresuan egon ginen ere honen inguruko lan saio bat egiteko Podemos eta Sumar alderdiek bultzatuta, Madrilen kongresuan agendan egon badago, eta orain dela gutxi bildu ginen ere Nafarroako Parlamentuko lehendakari Unai Ugalderekin. Ere Iruñeko udaletxearekin bildu ginen urtean zehar, bueno, politikariekin kontinuo bat da, hor lanketa. Eta parlamentua esaten dut, maiatzean zehar, parlamentuko sarbidean egongo delako esposaketa jarrita edornor bisitatu ahal izateko. Orduan, hortan gabiltza, maila sozialean eta maila politikoan eragiten. Eta modu praktikoan, zer egin behar da edo zeintzuk dira pausoak, ondasun horiek herri? Horre egiten dugun irakurketa da, gaur egun kondenatzen dituztela herriak oso bide judizial, hor legalki borroka eman daiteke, osea, epaiketetara joan daiteke, baina gaur egun kondenatzen dituzte herriak oso bide legal luzeetara, zen Espainia mailako sententzia guztiak izan dira Elizaren aldekoak, baina badire kasuak non Estrasburgoraino ailegatu eta auzia irabazi. Hemen Nafarroan, azkenengoa Otsagabia izan da, Otsagabia herria Europaraino joango da, Muskilda Baselizaren aferarekin, baina hor egiten dugun irakurketak dira oso bide judizial luzeak eta kostu bat dutenak. Herri txikiek ez dindakioke aurre egin olako bide judizial luzei. Orduan, diodana, irakurketa da, herriak kondenatzen dituztela oso bide luzetara, eta hori ez dela justo hemen. Arazo politiko baten aurrean gaude, estatu mailako arazo baten aurrean, hemen atera bidea politikoa izan beharko luke. Eta ez gara sartu igual maila legalean, baina artikulo bat existitzen den moduan Frankok jarri eta gero Aznarrek berretzia, oso erraza izango zen beste artikulo bat jarri, eta guzti hau atzera bota. Baina honez, gaur egun praktikoki bide judiziala baino ez, eta borroka eta presio soziala baino ez. Baina dioguna, ezin dira kondenatu herriak horren besteko kostuetara eta Europaraino joatea jarri zu Galar herrira, gurekin harremanetan jarri dela 50 biztanle. Jarri Europaraino pleitatzera dituen kostu guztiekin ezin dut asumitu. Gainera batzuk baldin badaude abandonatuak edo egoera txarrean, esan gutezu merezi ez, horretan txartzea. Hori da, bai Galarren kasua gainera hori da. Zen daukate etxe bizitza parrokela, erorita, baina beraien historia da, plaza guztia gu konpondu dugu eta Elizaren esku dago. Eta konbentzituta dago, baina ez diot aurre egin. Eta herri asko abandono egoera, zesartuko gara. Baina ezin da. Eta hemen behar dena da, aterabide politiko eta orokor bat, eta aterabide orokor bat, eta oso erreza ikusten dugu, artikulu bat martxan jarri zen bezala, beste bat zartu. Borondate politikoa baldin badago, egin daiteke. Madrilen gaur egun badirudi agendan dagoela, egia da, PSOEk ez duela aurrera pauso askorik eman. Pedro Sánchezek berak bere investidura hitzartzean bota zuen, matrikulazioen gaia, baina ez dute PSOE ez du aurrera pausuik eman, baina horren aurrean presioa mugimendua eta eragitera, eta aurrera bideak bitartean barriak lagunduko ditugu eta animatuko ditugu. Baina adibidez gure web horrian plataforma gidoia ekimena.org
hor badauka jendeak artera genuen gida praktiko bat nola udaletxetatik eragiteko eta defentsa hau guzti hau egiteko. Gida hau eskuragarri dago, orduan materialak badaude, esperientziak badaude, baina ondioguna. Oso bide zaila, neketsua eta kostosoa da hemen atera bide politikoak behar dira. Ja bukatzeko, nola uste duzu izango dela honen etorkizuna? Uste duzu lortuko dela? Esaten duguna, Elizak ez du, azken finean Vatikanoa zari gara, Vatikanoaren menpe dago guzti hau. Azkenen jabea, ondaren jabea Vatikanoa da. Ez du ikusten borondaterik, baina bai ikusten duguna nola herriek kontziente dira, maite dituzten beren ondareak, beren Baseliza, bere Franza, bere frontoiak, horre ondarearen defentsarako nahi bat badago maila lokalean. Madrilen badirudi, borondateak badin badago, indar korrelazio bat badagoela, aurrera egin daitekela, eta hori da gakoa, ikusten dugu estatu guztia, mugimenduak daudela, borondateak daudela, presionatzea, eta hemen, Madrilen gai garen, nolabait bideratzeko nahi guzti hori eta politikoki eragiteko. Eta, borroka besterik ez, lana besterik ez, baina, gogoak, ilusioak eta herrien nahi hori hor egon badago. Ikusiko dugu nola bukatzen den afera. Zuri, eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ikusiko dugu nola bukatzen den. Bale, mi esker zuei. Agur, ondo segin. Aio. Gaurkoz, hau izan da dena, aste artean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Oso ondo pasa asteburua eta disfrutatu errege gauez. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.